etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Bideo honetan trenez edo trenean esan behar dugun ikasiko dugu. Biak ondo daude, baina modu ezberdinetan erabiltzen ditugu. Nik Maite trenean dago esaten dudanean, Maite non dago galderari erantzuten ari naiz. Baina galdera hauxe bada, Maite nola etorri da? Erantzuna, Maite trenez etorri da. Berez, nola etorri da? Zer eskasua erabiliz, erantzun behar dugu. Baina kontuz, garraiobidea mugatu da denean, adibidez, amaren autoa edo Hiruretako trena, non kasua erabiliko dugu. Horrela, ni trenez etorri naiz. Ze orduko trenean? Hiruretako trenean etorri naiz. Lehenengo esaldian, trenez etorri naiz esan dut, ez delako garraiobide mugatua. Baina zer orduko trenean galdetu eta gero mugatua da, Hiruretako trena. Hiruretako trena ez da edozein. Berez, Hiruretako trenean etorri naiz. Goazen praktikatzera. Nola joan da Mikel Kolonbiara? Hori da, Mikel Kolonbiara hegazkinez joan da. Eta zer orduko hegazkinean joan da? Horixe ba, 6etako hegazkinean joan da. Eta gogoratu, leku batetik bestera, gure oinak erabiliz joaten garenean, oinez etorri naiz esan behar dugu, eta ez ibiltzen. Oinez esango dugu. Hau da, lanera oinez etorri naiz, edo oinez joatea osasungarriagoa da. Ebarten!